etxalde nekazaritza iraunkorra defendatzen du eta elikadura burujabetza helburutzat dauka. Euskal Herri osoko baserritarrak biltzen gara mahai baten eta pixka bat saiatzen gara hori elikadura burujabetza hori errealitate bihurtzen. Gu hori urtarrilak 30ko grebagaz bat gatoz, ikusten dugulako elikaduraren izaera oso transversala dela, gizarte osoa ikutzen duela, ondorio oso latzak dituela gauden sistema industrializatu honetan sartuta gauden sistema honetan oso ondorio latzak dituela guztiontzat, guztion bizitzarako, eta salto egin nahi dugulako beste elikadura sistema eredu batzuetara, eta ekarri nahi dugu egun honetara ere kontsumotik uste dugulako eragina eduki dezakela guztionek. Eta inziditu behar dugulako kontzientziazko kontsumo baten benetan lortu ahal izateko beste elikadura sistema justuago bat, iraunkorragoa eta gurea izango.